Vale, izenak eta jaietze urtea. Beste, Mikel Zurutzu eta jaiua 1970 Ibarra. Ia Maia Zubelzu eta 1985 urtean jaioa. Vale, nola hasi zinaten artisantzako gauza hauek egiten, zure kasuan kaja, zure kasuan belarretakoak, kuadroak eta bar. Nola hasi zinaten? Mundu eta egurra aspalditik da gustoko afizio bat. Eta egitea esan aurretik hande, jubilatu aurretik hande egiten ditu. Zena, tartea gutxiko da, hiru semea lana eta lan egin beharra, honek ordu asko ematen ditu eta ez tarteka zerbait egiten nun, baina ja behin jubilatuta ja berez gogoz hartuet lana eta gustoko gauz bat nola dan. Eta ordu asko, ez behin jubilatuta, aukera daukat lako gauzak egiteko. Zure kasuan? Nire kasun, igual ez da horren zentralizatu honez, ni jo naiz pixka saltatzen eskulan ez eskulan. Txikitan, estraeskolartan, ibiltzen ditzen marrazketan, geokanpinen puntxerak eta horreten, bisuteriako klasetan joan nintzen, posturako ere bai, eta azken urten, honea iritsi naiz, ez? Eta, gustoko material bada eta horretan abi. Ez da, aitak erentzian pasa izan zerbait edo bai, edo... Eskulan dena nik uste bai ez? Netzat bai. Beti izan dugu afinidade bat, bai eskulanak, bai eskulanak egin bat. Eskulan desberdinak. Eskutatik trebetasun bat beti izan du dugu bidok. Aparte beste batzukin, baina eskulanetan de. Eta nik bai adioz batzun detela, recuerdo bat zuk esan dezuna, ez? Igual ikastoratik anatea, etxe iritsi, eta terrazan, taia lanetan. Eta bai zala zerbait atentzioa egiten ziana. Zer egiten dezu ez hasi ez? Kaja, belarretakoak, azaldu babetzak pixkat, zer egiten dezu? Ikusten ez dakiten atia bi dimensio eginak gaute. Azken finean, 3 dimensio laniteko beste irudi bat bihurtzen da, eta hasita nago, baina ja 3D lanitia beste modu batea bihar da buruak. Nire behizik guzti beti bi dimensioetan lan izan dut, eta gira da egitituela 2 dimensioetan. Baina, ja iristen da momentu bat, ja kreatibitatea ez bukatu bezik alde, ja lantzezun bezala, iristen dela beste puntu bat gehixio nahi dela, eta puntu hori baina 3D sartzeko. Asmotan eta hasila ere bai pixka. 2D eta 3D hori da, azken finean plano baten egiten dena, pixkate lantzen dena, eta 3 dimensioa volumen bat gehiago ematea. Hori. Nire kasuan, guantxe bertan belarretako bakarrikan ekarri ditut, baina zakutxo termikoak ere ditut, eta belarretakon barruan, hemen ikusten den bezala, ata ditugu, ez da ikusiko da, baina esplikatu bezala, banatitugu gure produktuak 3 lerrotan. Bat izango litzakena hazi movimiento, beste bat hazi esencial, eta beste bat hazi destello, ez? Hau izango litzak adiaz movimiento lerroko bat, pixkat kirol ambitoakin lotzen duguna, beste bat hazi esencial dana, pixkat egunerokotasun horretan erabiltzak izango liakenak, eta gero beste bat hazi destello, egun berezitako edo bideratu daudenak. Orduan, horietako belarretako ditugu, beti funtzional batetik anbireuta, funtzionalitate hori izateko pentsatu daude, eta batez ere denak erosoak dira. Eta, imaginatzen ez, gauza guzti hauek jarriko dituzuela azokako zuen postuan. Ze materialekin egin da daude? Ze materialekin? Hemengo egurrakin egin daude. Aritza, gehizia, gaztaina eta intxaura. Hau gaztaina da eta hau aritza da. Eta zaitu pagoa, baina beste kajatxoak egiten izena pagoakin, baina hori bihoztik handola ekarreiten pagoa, falta zaite erakusten dut ekarri. Horiekin, gehien bat hemengo egur motakin, eta inguruko egurrekin egiteko gogo horrekin.
baki badaudela egur pila bat, eta klase pila bat, eta gauz politika badaudela. Baina, bueno, inguruko egurrekin de lan asko pila badago, modu desberdinetan, eta horiekin egiten ditut. Nire kasun, guztin polimerikoa polimeraz osatutako material bada eta gero baitu plastifikante batzuk ez, baina bueno, pixka jendeak ulertzeko. Alda konparatu igual plastilina eta guztinakin, ez? Deiala bi material, mundu guztiak ez dituna. Azkenen material honek dauka bi fase ditu, alde batetik labera sartu aurretikan izango litzakena, eta bestea labera sartu ondorengoa. Labetikan atatzen denean ja materiala gogortu iten da. Orduan, labera sartu aurretikan izango litzake moldeatzen izanean plastilina bat moldeatzean osontzekoa, eta jabe labea sartzen dezunean, pixka konparatu alda guztinakin, ez? Guztina labea sartzen dezu eta gogorra atatzen da. Baina hori euskorra da, eta hau aldiz material flexible bat da. Osea, hor laite bali badeu, flexibilitate bat badu. Imaginatzen dut, afizioa dela, edo ofizio da, edo... Afizioa. Kompleto afizioa. Eta ofizio bihurtzeko ametxarekin, zure kasuan gehiago ez jubilatu da. Baina ofizio bihurtzeko itxaropenarekin, edo... Ondora, nahi gustatuko litzaiak, azkenen esan deten bezala, familietik anatorkiten afizio bat eskulanana, eta egia esan hortatik lan inda izatea zoragarri izango litzak, ez da italko izango da, baina bueno. Bale, eta ego, senara da aita da ez bakatu. Zure seme alabe guztiek dute eskulanetarako joera hori, edo... Oso desberdin, harrigarren da, baina familia baten gu hiru seme alaba dauzkagu, eta hirurek desberdinek, oso desberdinek. Amaia Zarrena berez arkitekta da, baina zeikusia badaka mundu horrekin ere, bai, azken finean diseinuak eta horrela gauzak asko erosan ditu. Bigarrengo alabak, Maider arek biologiatik eta lizentziatu egin adakaz, ondara gutxi intzio zuen zuek ere ekarrizketa Maider zuri. Eta arek eskulanatik zertxo, baina ez daka, oso gutxi. Saiatu bai, eta gustatzen zaio, ikustitun gauzak ikustitu, eta tentazioa eta gustatzen baina ez da trebea. Eta hirugarrena berriz, Aitor, bai, ingenieritza ingenieroa da, eta gaitasunak baitu handi gainea. Eta egia esan multikozkorra zara, ume bat zara, beti dena harritu eta uste zigun mutik, zertik are bai hiru-dimensioko figurak, nola zan, lego ez beste makilatxoekin eta entzita itezitu nagoen eta figura, makitxo batzuk eta figura batzukin, eta beste egin lotuta itezituen irudiko imagina, baina harrigarren egatzen. Nola posible, eta zaten nahi geha, gabeak ikusituen, 6, 7, 8 urte horrekin. Orduan egia da, bai, gaitasun handi ditula irudeko imagina hortan. Egia da, lanbidea edo ikasketa horrela da, hortik anera jo ditula. Esan danteke, eskulaneko familia bat zetela, eskulanak egiteko familia bat zetela, ez? Bizkat artistikoa. Artistikoa. Bueno, bai, modu batea bestea, bai, bostetik. Ez da, guztiz artistikoa, baina, parte bat artistikoa badauka. Bai.